Egun on denai, eta eskerrik asko, honea hurbildu zeaten nahi, pantailan bestaldetik ikusten nahi zeaten nahi, eta bueno, bereziki zuei, Maider eta Junkal, liburu zuena den liburu honen aurkezpenea etortzeagatik, noski, eraman nazazu zurekin, liburua aurkezteagoaz gaur, eta, bueno, gure aldetik, 15 argitaletxetik bakarrik esan, gu oso pozik gaudela, prozesua nola izan den, gaina gero hitz egingo dugu sakonago, baina bueno, liburu berezia dela uste dugu, prozesua nola izan den, emaitzakin oso pozik gaude, eta gaina bat ikenduera bat gure argitaletxe bezala ditugun helburuekin, testu desberdinak argitaratzen saiatzen geha, irakurliari dena ina ematen ez dioten horietakoak, ez? Pixkat heziketa literarioa lantzeko behintzat aukera ematen dutenak, testu honek badun, gero utziko dizut zuri hobeto azaltzen, baina bueno, irakurketa posible eta ulertzeko modu desberdinak, jolastia da, iruditzen zaigu guk bilatzen dugun horrekin, bete-betian bat iten dula, horregatik ere pozik gaude, eta gero gainea, bikoteka proiektuan sortutako edo abiatutako albuma da, eta bueno, bereziki iruditzen zaigu interesgarria baita ere, Galtzagorri elkarteak, kasu honetan Iruñako udalan laguntzakin, antolatzen duen bikoteka proiektuare, horko parte izatea nola baita, ez? Azkenean hasi zen, baina bukatzen dugu guk argitaratzen, eta horrek ere ilusio berezia iten digu. Eta gehiegi luzatu gabe, igual hortik hasiko nitzake, bikoteka proiektura animatu zinaten, ez dakien hartzat, oen azalduko zute, baina ilustratzaileak uten dira eta idazleak uten dira, eta hor bikoteka, izenak esaten duen bezala, jartzen zaituztete, eta zuen kasuan gaina ala izan zen, ez? Zuek zenuten elkar ezagutzen genago, eta orduan, kontatu zuek pixkate nola izan zen Iruñako aste hoi. Vale. Zu kontako? Bai, bueno, bai, bikotekan zuk esan ezun bezala, badago jendea bikoteka izena ematen duena, baina egia da gehiengok ematen dugu bakarka. Eta lagin bat edo nolabait zure lanaren lagin bat eramaten dezuarea, eta beraiek egiten dituzte bikoteak. Gure kasuan, Arkaitzkano eta Itziber Alonso izan ziren urte hartan gidariak, eta beraiek egin zuten bikote hau. Aldez aurretik. Hori da, guk emandako laginarekin. Egun, hilabete bat lehenago edo, esate dizu zein izango da zure bikotea, eta orduan elkar ezagutzen dugu edo. Badago igual jendea jada proiektu batekin dijoana, eta gu joan ginen nahiko ireki, ezta? Bueno, nahiko ireki ez, guztiz ireki eta bilak. Hitz egin genuen elkarrekin, eta esan genien elkarre, zuk proiekturen badakazu, eta ez, eta orduan hasi ginen, hori bai izan zuen, ezta? Hasi ginela oso zerotik eta oso elkarrekin. Nik esan gorke ideia garbirik gabe joan ginela, baina gero elkartu ginean, bai topatu genituen amankomunak genezkan, gai batzuk edo jorratu nahi genituna. Batetik izan zen, gertuko esan bilontzat animaliak edo maskotan ideia hori, eta bestetik genekan aurkire bai tonua, nik uste eman nahi geniona. Bi gauza horiek, hori izan zen abia puntu bezala, bi gauza horiek, gero, gauzatu duguna, bai. Eta hori nik hori esan gorke ez, astebete hortan, hasi ginala lantzen ideia hori, eta behintzat handikatea ginala nahiko argi zer nahi ginen kontatu eta nola. Hori da. Bai, elkarrekin ez da izan abia puntua testu bat genuela eta gero testu hori ilustratu, baizik eta albumaren ideia, ez da? Oda, elkarrekin ideia batetik abiatu eta elkarrekin sortutako zerbait izan zen. Eta hori batez ere tonuari eman genion garrantzia, tonu umoretsua edo, ez? Eta ez edo zein umore, ere, ez? Umore pixka bat, makarrilla, esango nukenik. Zer espegatik, ez? Pixkat hori nahi genuen pixkat provokazio bat edo zeukan umore bat, ez umore errex bat edo. Moral lutxa izan gabe, gero euki dezakena mezu bat, baina ez hola a priori eman gabe hola lezio bat irakurliai.
Bai, bueno, eta horregatik ez, besteak beste, lehen esaten nuna, gustatu zitzaigun asko proiektua, bueno, guri iritsi zitzaigun kasu honetan, eta, bueno, polita iruditu zitzaigun gaina nola izan zen, ez? Zarauztar bat eta donostiar bat, batian hori Iruñan astebetez, elkarrekin, ez? Prozesuan hasiera beha ja oso interesgarria dela esango nuke, eta ez da hor bukatzen noski, orduan gero ja, hori dena hauen aipatutako hau dena adostuta, prozesuak jarraituko zuen, kontatu nahi bazute pixka nola jarraitu zuen, baina gero ja azkenean badugu azken emaitza, edo guan dela gutxi arte, ez, ibilizate guan dikane horre bueltaka, eta hauxe da emaitza. Claro, uste dut gaur ezinbestean spoiler txiki bat inberko dugula, ez, sartzen bagea, zuek neurtu noaino, pixka testuaz zer aipatuko zenuke Jonkal, eta Maiderrek ilustrazio, ez? Bai, testuaz, claro, ez da ohiko narrazio bat. Ez da narrazio bat, ez da ipuin bat, badaukana hasiera bat, korapilo bat, eta bukaera bat. Ez da ohiko narrazio bat. Sekuentzia bat izango litzatekena da, eta sekuentzia hori garatu egiten da, lako binetetan, esango genuke, ez da? Eta gero ja bukaeran badago zerbait, guztiari zentzua ematen diona. Baina zentzu bikoitzarekin jokatzen dugu. Orduan, testua naiz eta izan labur-laburra, estena bakoitzean esaldi bakar bat dago, baina bai esaldi hori eta esaldi horri zegokion ilustrazioa, bai izan zen oso adostua bilon artean, zentzu bikoitz hori nola eman, eta orduan oso neurtua dago, hitz bakoitza, eta honek funtzionatzen du honekin, honek ez, esaldi hau baldin bada, zein da ilustrazioa, eta denbora guztian bi buru ibili genituen. Zentzu bikoitza du, jostaria da, bukaerara iristen zarenean, nolabait, nahita edo berriz irakurri behar dezu, etzan nik pentsatzen nuena, beraz berriz irakurriko du eta berriz funtzionatu behar du modu horretara, ez da? Bigarren irakurketa horretan berriz funtzionatu behar du bai testuak eta bai ilustrazioak. Orduan, sotila edo xumea edo ematen duen horrek izan zuen arkitektura potente bat, bion artean adostutakoa. Bai, eta ilustrazio aletikan ere neko argi auki ginen, hitzak gutxi edo, nahikoa zian bezala, irudia nahi genitula oso beteta agertzia. Eta hor, adibidez, erronka bezala nik uste auki ginula hasiera-hasieratik ez genula nahi, ez genula nahi, baina album zerrenda moduko bat izan gabe, nahi genula ere bai aukitzia unibertso bat, ez izatea irudi solteak eta hori, zerrenda moduko bat. Eta orduan ikuste erronka izan zala ere bai, inberri izan genula unibertso bat asmatu, eta orduan irudiak naiz eta eman estenak diala, gero badituzte loturak elkarren artean. Orduan, hori, azkenean, oso moduko bat edo, ez? Sortu dugu nik uste liburu osoan zehar. Eta hori erronka handien bezala hori izan da nik uste. Gero funtzionatzea eta orduan ere bai irudiei aldetikan dago hitzekin doan narratiba hori, eta gero liburuan bertan ere bai badaude bigarren mailako narrazio txiki batzuk hitz gabe doazenak, eta hor ja irakurriak konturatukoa edo ez, edo bai, edo baina beak eukitzeko hori. Jolasteko liburuarekin azken batean. Orduan, ulertzeko modu bat baino gehiago, eta kapa bat baino gehiago ere bat ditune albuma da, edo hoi da, eukiditzake, behintzat hor guztan ditu, ez, eta pentsamenduari ere, eta horrek erakartzen gaitu asko, ate batzuk edo zabaltzen dizkio baita ere, horre helduko zaio edo etzaio helduko, gai batzuk ere ateratzen dira hor zeharka, ez, eta igual bat nagusiki edo, aipatu daitekena bada, elkarrekiko dugun behar edo, ez, zainduak izatea, maitatuak izatea, konpainia horren beharra, bada igual liburuko gai zentraletako bat edo, esan dukenik, ez? Eta kasu honetan zuen prozesua nola izan den ikusitaren, nahi behintzat eragin ditolako ezagiteko goeta bat edo, normalian sorkuntza lana sol individuala izaten dela, ez? Askotan, eta prozesuak ere ez dihasten zuek ere gaina badituzuten lan batzuk ere lehenago inak, eta ez da elkarrekin hasten den prozesu bat izaten normalian. Orduan, elkarlan bat izatea, hain zaindua zuek ere, kontaktuan ez, denbora luzez, eta ezagit, hala izan beharko luken
alik eta gehienetan mintzate sorkuntza prozesuak, edo ezakit, zaintza horren beharra sorkuntzan munduan edo elkarrekin lan egiteko beharra zuek sumatzen zuten, edo beste gabe. Nik uste dut, gainera, albunaren kasuan, horrek sortzen duela emaitza oraindik kanera borobilagoa, elkarrekin sortu horrek. Esaten genuelako, elkarrekin, nahiz eta berak ilustrazioak eta nik testua, baina elkarrekin adosten genuen, eszena bakoitza, eta nahiz eta gero, bakoitza, Iruñan bukatu genuenean ere, behar dezu ere momentu bat, bakoitzak berean hausnartzen ibiltzeko, eta bakoitza, nire zatia, pixka bat, eta zu, baina berriro ere. Eta aurretikan elkarrez ezagutzeak ere, ematen du, hori, zaindu behar hori, inposatu nahi ez hori, eta ze ari da bestea pentsatzen, eta prozesuan bertan, hemen azaltzen den elkarzaintza hori ere, prozesuan bertan beharrezkoa da. Bestela, idazle bat, ilustratzaile bat dago, eta egon daiteke zeinen ideia gelditzen den gainean, eta nik uste dugu zaindu genuela, esatea, ados zaudez, eta pentsatuz, ez genuela elkar ezagutzen aurretikan, orduan behar genuen konfiantza puntu bat, eta ze pentsatzen ari da bestea, ze gustatzen ari ote zaion ere proposamena, eta hor zaindu beharreko zerbait izan genuen. Eta erosoa izan da, bidai alde hortatik. Onda. Hoxe, nik berriz goraipatu edo nahi nun, Galtzagorri elkarteak egiten duen lana, egia da, album baten prozesuak hala berko lukela beti, albumak berezko ezaugarria du testuak eta ilustrazioak osagarri izatea, eta bilen beharra eukitzea, liburu hori irakurri ahal izateko, eta Galtzagorri kasu honetan bikoteka proiektuakin hoxe bermatzen du, eta nik uste oso proiektu interesgarria dela, orduan hemendik goraipatu Galtzagorri elkartean lana beste behin, eta kasu honetan Arkaitz eta Aitziberrek zuekin aste hortan zeharrindako lana baita. Oso pozik, asmatu zuten bikotea egiterakoan. Hane, aurkezten da jende pila bat bakarka eta gero beraiek ikusi behar dute, ilustrazio estilo hau, idazle estilo honekin, eta ia nola egiten ditugun bikoteak, nik esan behar diteren eraldetikan oso pozik, ikusi nuenean Maiderren lana, ez nuen ezagutzen, baina sartu nintzenean, esan hause, humorea, zer bestea, oso bat egin nuen, eta orduan, eta emaitzarekin ere, izan da, deskubrimentu bat, zoragarria. Guk nabaritu dugu hori hasieratik bildu izan garen, eta badola zuen artean olako konplizidade bat edo. Eta ja bukatzeko, kazetariei gustatzen zaie gaina zati hau, eta titular modura edo zuentzat zer da eraman azazu zurekin? Nik esan dela, liburu bat lasai hartzeko, patxadaz ikusteko, eta aurra eta atzea egiteko liburu bat. Disfrutatzeko eta presa gabe hartzeko. Gozateko, beste gabe. Jostaria, irekia, iradokitzailea, eta ordan jolas horretan sartu behar duzu, nahi eta nahi ez, gozatu ahal izateko. Eta zu Jungal, bukatzeko, pixkat azken gogo eta bezala edo, bazabiltza aurriteraturan, bitartekari, formatzaile baitare, Galtzagorri elkartean ibiltzen zea, azterketa lanetan eta hola. Eta zer esango zenioke zuk eskuartean liburu hau hartzen duen aurrari, batetik, eta bitartekari jari edo zitzaileari, bestetik. Aurrari, Maiderrek esan duena, gozatu, ondo pasa eta patxada zartu, eta atzea aurrea. Nik uste dut, esan gabe ere bai, aurrek badutela, aurrek topatuko dutela bide hori, Ze asko dago, batez ere ilustrazioetan, asko dago, atzea aurrea egiteko eta irakurketa bakoitzean deskubritzeko. Eta bitartekariari ere, antzeko gauza, hau da, bidea errazteko irakurketa horretan, ez da letraz letra edo irakurtzen den zerbait, geruzak ditu, zuk esan dezuna hasieran, tonu ezitzailetik alde egiten saiatu gera, edo, saiatu ez, alde egin dugu, eta orduan, bitartekariak ere bai, jakin behar du eskuartean, album bat duela, geruzak daudela, eta orduan,
horri etekina ateratzeko, pues, hori ez, galderak, hausnarketa eta erako bidea ireki behar dela, baina gauzak eginak eman gabe. Bueno, lortu dugu, esango nuke, ez? Gehiegi kontatu gabe, Bai, eta spoiler gehiegi ez zegoen. Sortzia eta hori da, ez dugu desbelatu. Orduan, oain ja guri tokatuko zaigu jasotzea bueltan zer esaten duten irakurliek eta bitartekariek. Eskerrik asko, berriz, etortzeagatik eta... Eskerrik asko.